Udal berri Bilbaoen komun udal taldetik, 120 zuzenketa partzial aurkeztu ditugu, aurten gobernuak egiten digun udal aurrekontuen proposamenera. Guztira, gutxi gora bera, 19 milioi euroko kopurura heltzen direlarik. Hauen bitartez, udal aurrekontuen lanketa gehiengo sozialaren behar eta ardurei erantzunda egin behar dela adierazi nahi dugu. Agirian dago, bilbotarron burua uste nagusienetako bat langabezia dela. Eta ez da harritzekoa izan ere, biztanleria aktiboaren inkestak emandako azkeneko datuen arabera, gure hiriko langabezi tasa 113 baino gehiagokoa da. Egun Bilbon, 24.839 pertsona daudelarik lan bila. Modu berean, maila instituzional ezberdinetako gobernuetatik bultzatzen den hiri ereduak lanaren prekarizazioa dakar, adibide argiena eta gaurkotuena, hoteletako garbiketa zerbitzuaren langileen kasua delarik, 2,5 euro ordu kobratzen dutenak. Hori da gure hirirako nahi dugun etorkizuna, hori da langabezian dauden 24.839 bilbotarrentzat nahi dugun irtenbidea, benetan dudarik gabe ez. Instituzioen helburua ezin daiteke soilik izan lana sortzea, baizik eta lan duina sortzea. Langileen eskubideak errespetatzen dituen lan egonkorra sortzea izan beharko litzateke enpleguarekin lotutako udal politiken oinarria. Eta egun argi dago ez dela gobernu honen apustua. Horregatik, udal talde honetatik beste urte batez, enplegu plan ezberdinak aurkeztu ditugu, gutxi gora bera 8 milioi euroko inbertsioa suposatuko luketenak. 45 urtetik gorako langabetuei eta gazteei bideratutako ekimenetaz gain, aurkeztutako enplegu planek etzeen birgaitzea, zaintza pertsonalak eta gure auzoen hobekuntzarako obra txikiak dituzte ardatz. Alde batetik, langabeziak jotako sektoretara bideratutako planak direlako, zaintza lanak edo eraikuntza sektorea kasu. Eta bestetik, udal honek eskainitako zerbitzu publikoen sarea indartuko luketelako, gehiengo sozialaren onura bilatuz. Hildo berean, behin baino gehiagotan adierazi dugun moduan, beharrezkoa da udal honek daukan kontratazio politikaren inguruko hausnarketa bat egitea. Batez ere, zerbitzu publikoak kudeatzeko kontratatzen diren enpresetan lan gatazkak gero eta ugariagoak direlako. TAO-tako langileen borrokarekin hasi genuen 2018. Urtea. Hauen atzetik, besteak beste, Alondegiko Mediateka eta Santutxu Grupo Enpresarialeko langileen aldarrikapenak etorri ziren eta egun, badakigu, gutxienez, Bilbobus, etxezetzeko laguntzaren zerbitzuko langileak, gaur greban daudenak eta Tekuniko langileen gatazkak mahai gainean daudela. Instituzioetatik, zerbitzu publikoen garapenean lan egiten duten langileen eskubideak babestu behar dira. Horregatik, adibidez, eskatu dugu, etxezetzeko laguntza zerbitzura bideratutako aurrekontuaren igoera. Biztanleriaren 125a, 65 urte baino nagusiagoa den hiri batean, adineko pertsonei eskainitako zerbitzuen aldeko erabateko apustua egin behar delako, eta etxezetzeko laguntza zerbitzua adinekoei bideratutako udal politika publikoaren bizkarrezurra izanik ezinbestekoa da honen kudeaketa hobetzea. Esan bezala, premiazkoak dira pertsonen beharretara egokitutako udal aurrekontuak sustatzea, eta behar horiek gehienetan oinarrizko eskubideekin lotuta daude. Denok daukagu buruan, orain dela hilabete bat, etxegabeko pertsonen inguruan EHUko ikerkuntza taldeak aurkeztutako azterlana. Honek igorritako datuen arabera, etxegabe egoeran dauden pertsonen profila aldatu egin da, eta errealitate honi aurre egiteko, egun abian dauden politikek ez diete gure kaletan lo egiten duten 200 pertsona baino gehiagori behar den moduko erantzuna ematen. Aurtengo aurrekontuetan berriz ere ikusten dugu misericordiako aterpetxe bat egin edo egokitzera bideratutako partida, baina eta orain dela egun batzuetako agerraldian argi geratu zen, urteak pasata ez dugu partida horren materializazioa izango litzatekeen aterpetxe eta eguneko zentru horren eraikuntza erreala ikusten. Zentzu berean, aipatutako ikerketan, besteak beste etxebizitza gabeko familien gorakada nabarmena zen, eta aurrekontu hauetan ez dugu erronka honi aurre egiteko asmorik ikusten, ez baita honi bideratutako proposamen berririk agertzen. Guk argi daukagu, gizarte inklusioan eginiko inbertzioa, etorkizunera eginiko inbertzioa da. Horregatik, gizarte ekintza zaila babestu beharra dago, eta honek eskaintzen dituen hainbat zerbitzu kudeatzeko, ia 2 milioiko batazbesteko igoera proposatzen dugu. Modu berean, beste urte batez, gizarte larrialdietarako laguntzetan, gizarte larrialdietarako laguntza berezietara eta pobreziari buruzko planera bideratutako diruko puruaren igoera eskatzen dugu. Pobreziaren inguruko arope txostenak igorritako datuen arabera, EAEko biztanleriaren 114a baino gehiago pobrezia arriskuan dago eta zoritzarrez, EAEko hiri jendetsuena dugun Bilbon egoera ez da itxaropentsuagoa.
Gauzak horrela, gure esku dauden tresna guztiak bideratu behar ditugu pobrezia eta bazterkeria sozialari aurre egiteko, aurre kontuetatik hasita. Bestalde, aurre egin beharreko gizarte honetako gaitza ere dugu biolentzia matxista. Pasaden martxoak 8an, Bilboko mugimendu feministak eta ez beste inork, gure hiria nazioarteko egunkarien azaletara eraman zuen. Ezen kasualitatea izan, gure hirian urteetan zehar sortutako feminismo sare indartsuaren ondorio baizik. Udalaren aurrekontuak gutxienez nazioarte mailan ezaguna egin den indar feminista horren parean egon behar dira. Bilboko emakumeok genero ikuspuntu batetatik landutako aurrekontuak merezi ditugu. Politika feministak sail guztietara hedatu behar direlarik. Transbertsalitate horren baitan, udaltalde honetatik proposamen ugari aurkeztu ditugu. Besteak beste, emakumeen etxearen sorrera edo eta emakumeen alde lan egiten duten erakundeei bideratutako dirulaguntzen igoera. Hiri debekatuaren mapa eguneratzea. Udal polikiroldegietan genero berdintasuna bermatzeko programen sustapena edota adineko emakumeen artean genero berdintasuna lantzeko ekimenen bultzatzea. Martxoaren 8an nabarmendu zen hiriaren internazionalizazioa ukaezina da, baina badirudi internazionalizazio kontzeptuak adiera ezberdinak dituela. Eragile sozialen indarra eta elkarlana ez baitira gobernu honek hiriaren internazionalizaziorako dituen planetan sartzen. Bi baino gehiagotan adierazi dugu hiria nazioarte mailan ezagutarazteko hainbat modu daudela. Gure hiria kongresu, kirol elitistaren eta kultura merkantilizatuaren egoitza bilakatzetik haratago doazenak. Adibidez, nazioarteko garapenerako lankidetza eta laguntza humanitarioaren aldeko apustu irmoa egitea. Beste urte batez, lankidetza programara bideratutako diruko purua ez da legeak adierazten duen aurrekontuen 0,7%-ra ailegatzen. Eta beste urte batez ere, udaltalde honetatik programa kopuru horretara ailegatzeko faltaden 1.000.000 euro baino gehiagoko zifran handitzea eskatu dugu. Modu berean, garapenerako lankidetza proiektuetara bideratutako diru laguntza eta hitzarmenen diru kopurua handitzea eskatu dugu. Aurretik, esan bezala, ez dagoelako elkartasun internazionalista bezain nazioarte mailako aurkezpen gutun hobeagorik. Ildo berean, aurreko udan azaleratu den zen pertsona migratzaile eta errefuxiatuen egoerarekin lotuta, eta Bilboko auzoetatik erronka horri emandako erantzuna irizpidetzat hartuz, gure hiria, harrera hiria izateko protokoloak aurrera eraman daitezen beharrezkoa den diruko purua aurrekontuetan islatzea eskatu dugu. Justizia soziala eta inorrizko eskubideen betetzeari dagokionez, txikitatik aukeren berdintasuna bermatzea ezinbestekoa da. Bihar bertan, Bilbok aurren adiskidetsua den hiria titulua jasoko du. Guk ez dugu Bilbo aurren hiria adiskidetsua izatea nahi. Bilbo aurren hiria izatea nahi dugu. Aur nerabe eta gazteen beharretara egokitutako hiria, hain zuzen. Aurren kasuan, euren eguneroko bizitzan denbora gehien ematen duten lekua eskola den heinean, hauen mantentze egoera ona izatea ezinbestekoa da. Horregatik, hezetasun arazoak, temperatura altuen ondorioak edota leioen erortzea ekiditzeko eta gure hiriko eskoletako hobekuntza lanak zentruen beharretara egokitu daitezen, guraso elkarteek proposatutako obretara bideratutako partida sortzea eskatu dugu. Eta jada existitzen diren mantentze lanetara zuzendutako diruko purua handitzea ere. Honetaz gain, aurretik azaldutako aukeren berdintasunaren arira, eskola publikoetan hauen beharretara egokitutako programa sozioedukatiboak sortzea eskatu dugu, eta eskola jantokien zerbitzua oporretan zehar mantentzea eskaintzen duten udalekuak urteko beste sasoi batzuetara eratzea ere. Azkenik, jolastea aurrek daukaten beste eskubideetako bat izanik, beste urte batez, klase orduetatik kanpo eskola publikoetako jolastokiak irekita mantentzeko behar den dirua aurrekontuetan islatzea eskatu dugu. Esan bezala, aurrak eta gazteak etorkizuna izateaz gain, gaurkotasuna ere badira. Horregatik, aurrekontu hauetan, gazteei zuzendutako politiken pobrezia agerian dagoenez, gazteentzako zentruak sortzeko proposamena berriz ere mahai gaineratu dugu aurrekontuetan sartu daiten. Distritu bakoitzean 18 eta 30 urte bitarteko gazteentzako guneak sortzea eskatzen dugu. Hauentzak interesgarriak diren gaien inguruko informazioa eskintzeaz gain, partaidetza eta aisialdi alternatiboa sustatzeko baliogarriak izan daitezkenak.
Gazteek oraina eta gerora pentsatu eta bizi behar duten hiria jasangarria izan daiten, udal aurrekontuek ingurugiroa errespetatzen duten politiken aldeko konpromesua azaldu beharko lukete. Konpromesu hau nahikoa ez delaren ustetan, esparru honetan 3 milioi eurora ailegatzen diren proposamenak egin ditugu. Proposamen horien artean ingurunearen kudeaketaren hobekuntza edo behin betiko Bilbo gure auzoa konektatzen dituen bidegorri sare koherente eta seguru bat izatea eskatu dugu. Bizikleta ibiltzea ezin dezake inondik inora suposatu norberaren bizitza arriskuan jartzea. Azkenik, aukeren berdintasunera bueltatuz, hainbat ikerketek plazaratutako datuek agerian utzi dute, minututxo bat, mesedez, auzo mugimenduak urteak salatzen daramaten errealitate bat. Bilboko auzo batean edo bestean bizitzeak, hiritarren bizikalitatean duen inpaktua. Gauzak horrela, gure hiriko biztanleen artean ekitatea bermatzeko lehenengo pausua, hiritarren bizitokia diren auzoen arteko desorekak pairatzen aldeko apustu irmoa egitea da. Eta hurrengo interbentzioan jarriko. Eskertzen dizut.